Kaixo, ongi etorria, triangelu angelu zuzena ez delako hiru datu behar ditugu, eta baditugu, bi angelu eta alde bat. Orduan, azalera kalkulatzeko formula jarriko dugu lehenengo. Azalera berdin, oina, bider altura, zati bi. Badugu oina? Ez. Badugu altura? Ez. Hemen lana aurreko ariketa baino zailagoa da, ezta? Orduan, hasiko gara. Nondik hasiko genake? Angelu zuzena lortu behar ditugu lehenengo. Hoi da lehenengo zein behar duguna, Ze, bi datu izateko hirugarren atatzeko. Hau gesten badut, angelu zuzen bat badut hemen, gaurran ditut bi kateto, bat eta bi. Zer egin dezakegu honekin? Bi datu baldin baditugu, eta ezakek altura, zen baden. Hoi da lehenengo zein duguna. Horrekin hasiko gara. Jarriko dugu. Hau baldin bada aurkako katetoa eta baldin bada hipotenusa, hori da sinua, ezta? Horra jartzen dugu 40 graduren sinua izango litzake aurkako katetoa altura dela zati hipotenusa 20. Hori nolatako dugu? Altura izango da 20 bider 40 graduren sinua. Eta hori ea zertatatzen den? 12,86 zentimetro. Orduan, altura badugu. Hemen ere badugu, jarrezakegu hori. Bider, 12,86. Hemen bi, falta zeguna da, oina. Orduan, oinan, lehen bat edarko dugu, hau ez da, hau bat ezakegu. Detuko diogu adibidez hori, isa. Nola eta daiteke? Hau zer da? Alboko katetoa, alboko katetoa eta hipotenusa lortzen dituna, zer da? Kosinua, hori dengo duguna. Kosinua, 40 gradurena, izango litzake. Alboko katetoa, isa, zati, 20. Isa bakantzeko, 20 pasabar dugu beste atalea. Zatitzen dagoenez, bidertzen. Hola geldituko litzake, ez da? 20 bider, 40 kosinua. 15,32 zentimetro. Horrek esan du, hemenik onera, neurtzen dula, telekutau, 15,32 zentimetro. Falta zaigu hemenik onera. Hortarako, angelu honekin hasi batko dugu. Zer dakigu? Dakigu, aurkako katetoa. Zer behar dugu? Alboko katetoa. Hori nortzen dituna zein da tangentea. Horan, jarriko dut hemen. Tangentea. 30 gradurena izango da. Horren aurkako katetoa zein da? Hau. 12,86. Eta alboko katetoa ez dakigu. I jarriko dugu adibidez. I bakantzeko pasa behar dugu. Bidertzen. Eta tangentea pasaba dugu zatitzen. Ea zer bat ematen du? 22,27 zentimetro. Hemen jarriko dugu orduan, 22,27 zentimetro. Orduan, zen da beko oina? Bien batura, biak batuko ditugu. Orduan, 15,32 gehi 22,27. Ematen digu 37,49 bidertu behar dugula 12,86 eta zatitu bikin. Ematen du 241,70 zentimetro karratu. Eta horrela bukatuko eduke, ikusi duzu, joan badugu poliki-poliki datuak bilatzen. Beste bat arte, agur.